baina matematikako irakasleak esan digu... Ixo, zuek betenik esanak erakito. Ongi altzaude irakaslea buruari eta jakintsua? Ongi, nola egongo naiz ongi, zuek bezerak azterkiten badira baten irakaslea balin banaiz. Esan baldi guzuntzan nolaren zezaren? Baina, norkitzaretunik baimena eman gabe, zeu izan altzara etorri nirekin. Ai, mina. Ea dela respetu pizkat izatzen duzu. Baina nola da posible, zuk ere ez duzu inolako errespeturik. Ea dela respetu pizkat ikasten duzu. Aspektu nahi zuekin egotera, etxerako lanak hauxe izango dira. Liburu guzti hau irakurritan ekarri behar da eta baita bere laburpena ere. Irakurrita guztia? Irakurrita eta laburtuta. Baina ez dugu denborarik izango guztia egiteko. Baina nola da posible, zuk ere ez duzu inolako errespeturik. Ai! Ea dela errespetu pizkat ikasten duzu. Eskerrako gimnasia daukagula. Bai, orain bai ongi paratuko dut. Ongi altzaude irakaslea buruari eta jakintsua? Isilik, baina zer demontrera, ez itzuen ezer erakutsi. Irakaslearen antzartzen enean, hauze izan behar duzue, egunon irakasle maitea. Baina euskerako irakasleak esan digu... Ixo, zuek beti nahi esanako eta Egunon irakasle maitea. nahiko da. Zailazteko eman boston bira bateari korrika. 500 bira gehiegi dira. Gehiak izukitzarritzea baten bila bira emango du. Nekatuta, ni nago nekatuta zuek ikusten. Orain jolasen bat edo kirolen bat egingo aldugu. Ze jolazek irantaz etxokatu, horren flexioak kosten nahi duzu. 500 flexio gehiegi dira. Gehiak izukitzarritzea baten bila flexioak. Oso nekaturik gabe. Nekatuta, hau da baten zakidearen gezuak gora, besak bera zaten ikusten nahi duzu. 500 Zerbait esan aldi. Zera, 500 ongi daudela.
Gaizkileak ez dira irakasleak. Esaten ari zara. Horixe ez dira irakasleak, gaizkileak baizik. Ongi azalde burutik. Baietz ba, gure pelotan daudela pentsatu dute, baina ni adi egon nahi. Egonaldian susto galanta eman nahi dute. Eta ni hauze pentsatu du. Entzun.
irakaslearen paperean. Imanez naiz eta 13. ikaslearen paperean